Bele eta osti zer diren, asko ez dakigu baina, informatua izan ezkero, jakintza da torta mainan, garai batetan hortikan, sartzen omen ganadua, animali askontzako, hilarte azken pasilua, alde zahar honetan, belaunta ostiko zalek, lauanketan gizakiak, ikusi belostikalek, parrandarako bat dago, kale honetan txesena, ta zen nahi duzu esatea, hobe nerbioi ta ez sena, lurreko animali hoiek, ibili baino lehenago, arraindegi kalea zen, horixe entzunda nago, belosti esan da orain, badirudi katalana, merezi duenarentzat, ostibel eta katana, esan bezala ardiak, edo bestela txahalak, hortik ibiltzen zirenak, ez ziren ba oso txarrak. Hau zer da, paella lehiaketa? Ez urteroko... Gazteguneko Baskaria. Gazteguneko Baskaria, karo. Karo, kaskagorri. Zuz zertzate, kaskagorrikoak? Bai. Bai? Eta ze, parrande egiteko ondo jan behar, ezta? Bai, beti. Bai. Eta gaztegunak ze dauka berezi? Gazte pila bat etortzen dira, gaurko egunera. Bai. Inbaditzen gaituzte pixka bat. Bai, invazioa. Mino kolonizaziora iritsi gabe, ezta? Hori da. Bai, inbaditzen dugu Bilbo pixkat. Uzizen bat gazte. Behar du, ez? Behar du Bilbo pixkatolako invazio positiboak. Bai. Baina ala ere, suposatzen hau ez dela egun batetik bestera antolatzen den gauza hau urte osoan zehar da ibiliko zate, ez? Zenba denbora emateizue aste nagusia prestatzen? Aste nagusia bera, ja, urtarrilean hasten gara ideia orokorra pentsatzen, eta ja urtarriletik aurrera ideiak eta lantalak martxan jartzen dira, eta hilabetetan zehar, bai, struktura lanak, programazio lanak, bakoitza bere hilotik, baina arena joaten daia lotzen, eta gero ja montajea, hori gogorrena, 10 egunetan egiten da. 10 egun montatzen, andamia montatzen. Zuek ibilizate hor jota fuego? Bai, ni lanean ibili nahi, baina orain lanean. Apoio morala eman diezu. Bai, pena ematen du ez egoteak, batzutan. Oitura polita. Hemen ikusten ari naiz haragia dagola paellan, eta hor haragiaren kontura da egon da polemika hor ontzaken, ondelako hor apaizak eta kejatu dira eta hola. Zuei bai, beste urtetan bai euki izan dezute horrelako tirabirak, ez? Adierazpen askatasunan inguruan eta pixka bat horrek nola eragiten dizue zuek? Egia esan, eraso asko egon dira eta jarraitzen dute egoten, baina, ni pozik nago ikusten dudalako gaitasuna daukagula indartsuago ateratzeko olako erasoetatik. Nik uste ez daiela oso merke ateratzen olakoak egitea. Debalde ez bintzat. Ez. Erki, ni jarraituko ez pixkat hemen buelta ematen, eta ikusten hemen Bilbon zer da honta. Eta zuei, animota, segi festan. Eskerrik asko. Venga, ba. Aio. Agur.